baina gaur bereziki emakume langiloi behira jarri nahi dugu. Lana soberan eukiarren, oa indikan, enplegu duina eskuratzeko borrokan jarraitze deula nabarmendu nahi dugu. Gure goera prekarioakin amaitzeko behin betikoz. Emakume hoi, historian zehar, esparru publikoan jarduti aukatu intzaigu. Sistema patriarkalian oinarritutako jendarte ereduak zaintza biharrak asetzeko emakume lan indarra baliatu du. Ala gure bizibaldintzak etxeko etxeko ateatzean iskutatuta gelditu dira, eta esparru pribatua esfera publikotik alden du. Merkatu kapitalista patriarkal honek eragiten dizkigun biolentziak askiez eta emakumeok erasotzen gaituzten mesu bortitza jarraitzen dute zabaltzen esparru publikotik. Azkena munia jaunak bota du. Emakumeo gure humorian arabera etxeko garbiketa lanei eiekite omen dio. Garbiketa eiekingo dio, bai, baina gure erratzak alako jarreran askagarria garbitzeko erabilikoitugu gure gorputz eta bizitzen gaineko erabakiak ukatzen dizkiguten politika guztiak esabatzeko. Finean, sistema heteropatriarkalian oinarritutako eredua ubeinbetikoz deus estatzeko. Lana eta enpeguaren baldintzak eta denborak perrantolatzeaz gainera gizarte eredua aldatu behar dugu. Arduren banak eta berregin. Ez baita egia ez dagoela alternatibarik. Badago eta EH Bildutik maigainean jarri dugu. Euskal Herrian, inoiz egin den emakume eta gizonen berdintasunerako lehen foru araua plazak politikoan jarri genuen. Jaiparekideen alde egin dugu lege gintzaldi osoan zehar, lehen aldiz, alarde parekideak instituzionalki babestuz, eta guzti hau emakume talde eta mugimendu feministarekin elkarlanean gauzatu dugu. Badakigu, foru araua onartu izana gauza badela, eta beste bat oso ezberdina onarpen hori errealitate bihurtzea. Gubo gaude borroka hori, batzar nagutietan alundian, udaletxe guzti guztietan eta lan egiten dugun, enpresa elkarte lagun arte, antolakunde guztietan emateko.